Hemen dugu BJT transistore bipolarraren polarizazio ariketa tipikoa. Hemen elikadura batekin, hemen basean beste tensio batzukin, birrestentziak, RZ eta RB, oso ariketa tipikoa. Gauza da hemen ez digutela ematen transistorearen bere ezaugarri nagusienak, batez ere beta aktibo dagoenean eta azetasun tensioa, VC esat. Kurba ezaugarriak ematen dizkigute, beraz bertatik atera berko genituzke datu hauek. Ia ba, hemen gogoratu beharko dugu VC eta IC kurba ezaugarritan azalera guzti honetan hemen transistorea aktibo dagola, aktibo, eta bertan betetzen diren ekuazioak garrantzitsuena da IC dela beta bider IB. Vale. Hemen intensitaterik ezagunean hemen moztuta egongo zen, moztuta edo ebakidura gunean, eta hemen dagoenean ia intensitate gehiena pasatzen eta VC txikia denean hemen asetuta egongo zen. Bai, asetuta. Asetuta, hemen txe, gutxi gora bera, hortxe ikusten dugu. Vale, eta hemen VBE-IB erlazioa daukagu, hemen diodo bat bezala bezalako portaera duela ikusi dugu, baita erdieroa legituran eta bar, eta hau izango zen lehendabiziko ideia. Orduan, nahiko bagendu transistore honen adibidez beta ateratzea, hemen azalera guzti honetan bete behar da IC eta IB arteko erlazioa izan behar dela beta. Orduan, hartu dezakegu adibidez IB hau, edo zen hartu dezakegu edo hau, nahi duguna, eta guztientzako bete behar da IC izan behar dela beta bideride. Orduan, beta honentzat daukagu IC hau. Hau da, IC da lau miliamper transistore honentzat IB denean berrogei mikroamper. Edo berdina gertatu behar da, honekin eta honekin, hau da. Edo zein pare IB IC-rentzat bete behar da, hau xe, IC zati IB izan behar dela beta. Kasu honetan, hemen lau miliamper zati berrogei mikroamper, hau ateratzen da eun. Eta hau bera erlazio bera hau, eun aterako zen, edo zein pare hau entzat. Hogei bi, amar mikroamper bat, bale, ordene kurba zaugarri hauetatik atera dugu beta. Bestaldi, azetasun tensioa ematen digute, 0,2 voltio, tipikoak. Horrein jama ditugu datuak, aztertzeko zirkuito, esaten digute bastea. Orduen benga, hemen 0,7 voltio. Orduen, hemen daukagun diodo BN juntura honek gidatzen hasteko 0,7 voltio baino gehiago behar dituenez, moztuta ez da egon behar. Egon behar da, edo aktibo edo asetuta. Eta hemen ere, probatu behar dugu, lehen da bizi, erdiko tarteko eredua. Aktibo gunea. Suposatu behar dugu, venga, aktibo dagoela, gero ikusiko dugu baldintzak betetzen diren edo ez, baina aktibo dago, ez dakit. Bertan bete behar zaigu, IC dela beta bider IB. Vale. Orduen egin behar dudana da, kalkulatu behar du lehen da bizi IB. Zeren maila honetan kalkulatu dezaket. Suposatzen badut hau, dio dau ondagola, hemen 0,7 volt izan behar ditugu, hemen 0,7, beraz honi ome egiten badiot, IB kalkulatu dezaket. Zuzenean, IB izan behar da, 0,7 ken 0,7, errestentzia horren tensio diferentzia, zati berreun mila. Eta hau ateratzen da, hogei mikroamper. Hogei mikroamper. Beraz, egoerantan egongo ginen. Hau egiten badugu bider eun, IC, beta bider IB, edota eun bider hogei mikroamper, hau atera zaigu, hemen grafikoki egin dezakegu, edo hau egin da, hemen bi miliamper izan berretu, IC ase aktibo egongo balitz. Eta hori zer geratzen zaigu, tensioa kalkulatzea. Ia hemen ez 0,7, geratzen zaiguna da, VC kalkulatzea, VC. Eta hori egiteko, zer egin behar du, kalkulatu behar du, errestentzian hemen erortzen den tensioa, ja, VRC izan behar da, hortik pasatzen zaien intensitatea, IC bider RC dala. IC 2 miliamper bider RC iru kilo ohmio, hau honekin badua, eta hau da 6 voltio, edo 6 voltio, ben erortzen dira 6 voltio. Beraz, VC izan behar da, VCC, edo 12 voltio, ken VRC, hau da, 12, ken 6, berdin, 6 voltio. Eta VE lurrera dagoenez konektatuta, VCE da 6 voltio, dala 0,2 voltio baino altuagoa, beraz,
aktibo dago. Aktibo, ok. Aktibo, ok. Orduen, zirkuitu honen ebazpena, hau izango suposatu dugu aktibo, ebatzi dugu, ikusi dugu aktibo dagoela, beraz, emaitzak hauexek dira. 6 voltiku BC, IC 2 miliamper eta IB 20 mikroamper. Aurrera.